Papa, han telebistarik izango alda? Bai, baina, ETV sat bakarrik. Zazelatungo erromeriarekin ze pasatuko da? Han ere zehoz izango da, Mari Carmen. Ta ez badago, lasai, xapre hor atzean omen dator. Jode, txori bat. Determinazio eta zestatu Formula zaharrik ez bengai zu esnatu Ta benetako irotzarako prestatu Lurretik apora ardezagun oztatu Autogobernu lantaldeari ostikoa Estrategia aldaketa drastikoa Arren adien zungure pronostikoa Badator independentzia kosmikoa Espazion ziarekitzen Barruan ez dira hogei baino kabitzen Lehenbizi bostuzan Bibertxolarik izen Ta segidan ataundarrak Daloak sargitzen Zerotik azteko zen modu ona hause Errepideen orde sortu mila baratzen Urraldean jarri nahi dugun bezalaxe Elkaren ondoan Baina bitatarratzen